Kaixo elkarreko irakurle txiki eta inteligenteok, gaur hitz egin nahi dizuet Garmendiari buruz. Nola sortu zen Garmendia? Behin, nola gaztean nintzenean, bazkari batean, familiko bazkaritan bakizue jende heldua umeak denetarik egoten da. Neukaniko osaba zahar bat, eta kontatu zidan, Garmendia izeneko gizon baten ibilerak. Nola etorri zen estatu batuetara, 19. mendean, nola hartzain ibili izan, baina gero lapurra izan omen zan, eta olako kontuak. Nik hori dena eraldatu, nire erara kontatu, fantasia sartu, imaginazioa sartu, eta Mikel Balberderekin batera sortu nuen Garmendia saila. Goza ezazue, Garmendiak akzioa dauka, Garmendiak umorea dauka, Garmendiak kritika soziala ere badauka, hori ere behar dugu eta hori, disfrutatu, ondo pasa irakurtzen, eta beste bat arte.